Gaur, iraian 25, 100 egun betetzen die legealdi berrisa hasi nuenetik. Agintaldi berri honek gobernu taldearen sendotasuna dakar. Azken legegintzaldixan zehaztu ginu zen norabidietan sakontzeko aukera emoten dozkulako. Eta aldi berian proiektu eta egitasmo berrisak garatzeko aukera emon. Eta hau dana helburu bakarrakin, Bergararron bizikalidadia hobetzea. Argi daukou, 4 urteren ostian, helburu hori lortzeko udalaren lanilduak etengabe berrikusi bihar diela. Ez gauto konplazentiak, egunero hobetzen saiatzen ga, ahulguniak hobetuz eta indarguniak indartuz. Eta danon bizitzak hobetu asmoz, gobernu taldetik bagabitz, azken astietan agintaldi plan bat lantzen udalerriko arlo ezberdinetako teknikarixekin batera. Agintaldi plan horrek 5 gidalerro nagusi izango ditu, eta udazken hontan zehar aurkeztuko dugu. Gaur egun Bergararro dauzkagun nahi eta biharrei ziurtasunez eta imaginazioz erantzuti izango da helburu nagusia. Legegintzaldiko lehen egunei begiratuta esan ginke aurreko legealdiko azken hilabetetan zehaztutako erronkei jarraipen emondotzegula. Eta hor dare bestia beste martxan jarri dien edo ja bukatuta daren zalditegiko obrak, umiekin elkarlanean diseinautako zabalotegiko jolasgune berrisa, azokan eraberretzia edo urtxorro parke berrisa. Dana dala eta obrak oso bizualak badiebe, udalbarruan bagabitz Bergar guztiondako lagungarrisak izango dien beste hainbat protokolo, proiektu eta egitasmo sozial lantzen be. Legealdiko lehen egunak pasadie eta honek ez daukatenik.